naizela hor ikusten dut txirrita, eta zein ez da harrituko gaur gizon hori ikusita. Dudarik gabe egina dio Andre gaiari bisita, oso dotore etorri zaigu bi alkandora jantzita. Dudarik gabe egina dio Andre gaiari bisita, oso dotore etorri zaigu bi alkandora jantzita. Gabon eta ondo etorri, Bidaniako Saiaz elkartera gerturatu zeaten guztioi. Laugarren Peio Errota sariketan lehenengo kanporaketa dugu gaurkoa. Peio Errotaren heriotzaren 100. urteurrenekin genion txapelketa honi, Asteasuko udalak eta Arituz Tolosaldeko bertsozaleen topagunek elkarrekin antolatuz, eta geroztik 2 urtez behin antolatze dugu, hau dugu, laugarrena, eta beraz, eskerrak emanaiko genizkioke Asteasuko udalari sariketa antolatzeagatik, eta baita gaurkon, Bideania Goiazko udalari, eta Saiaz elkarteko lagunei ere, gaurko saio antolatzen laguntzeagatik, eta afarian, eta giroan hain goxo tratatzeagatik. Badakizu beraz zertara etorri garen eta gehiago luzatu gabe aurkeztitzadan gaurko 6 bertsolariak, nire aldamenetik hasita zozketak hala aginduta, Naia Arrizabalaga Arrieta, Ekinez Apiain Arlegi, Oier Jurramendi Etxeberria, Satz Karasatorre Martínez, Miren Artetxe Sarasola, eta Etxaun Lekue Etxeberria. Gaurkoan bertsolariek egin beharko dituzten lanak honako hauek izango dira, binaka gaia emanda 8ko handian 3 bertso, binaka gaia emanda 8ko txikian 4 bertso, bakarka gaia eta lehen puntua emanda 8ko txikian 3 bertso, berriro ere binaka hartuko ditugu gaia emanda 10ko txikian 3 bertso kantatzeko, eta azkenik binaka gaia emanda kopletan 4 minutu osatu arte. Saioko puntuazio hori galtuen alortzen duten 2 bertsolariak igaroko dira, urriaren 17an Asteasuko Iturriondo jatetxean lehiatuko den finalera, eta eman beharreko eskerrak emanda eta esan beharrekoak esanda, aurkeztitzadan beste 3 protagonistak ere, edo 3 epaileak ere, markatu, Leire Beloki, Bakarne Urreaga eta Estitxu Agirre, eta idazkaria Xabat Ilarregi. Eta lehenik eta behin bertsolariei hasierako agur bana eskatuko diegu, Naia Arrizabalaga. Mai bueltak bi aldeak dauzka parez pare, erraz gara besten begiraden jabe, nahi nuke kantatzea goxota xuabe, izan 6 norbanako, izan 6ko talde, baina zertara etorri garen aztu gabe. Ekinez Apiain. Gabon zer moduz denari ze elkarte zeianari, Gabon zer moduz denari ze elkarte zeianari,
bertso xetua sari, pasa dezagun jostari, afaloste hau kantari. Oier Jurramendi. Gabon danori berso eskolara juaten hasi naiz fin. Azken boladan bersolai falta nola zegoen Hernanin. Saion bateko deian zainengon, baino inork ez zidanin. Ta emandako aukera hontan, ondo egin nahi dut bidani. Sahatz Karasatorre. Hortzen artean euskan biletxuga osto. Hortzen artean euskan biletxuga osto. Azazkal puntarekin egin dute topo. Ziren oztopo. Gaurkoan ez dute ezer gorde nahi geroko. Miren Artetxe. Zeinek nahi ditu bakarkakoa edo buruz burukoa. Saio honetan elkarrizketan, dalenta azken trukoa. Beraz bakoitzak aska dezala bere kolko barrukoa. Norberak gorantz tira eginala, aldela altxaz urkoa. Ea saio bat osatzen dugun gozatzeko modukoa. Ea saio bat osatzen dugun gozatzeko modukoa. Eta azkenik baino ez azken, Etxaun Lekue. Barka baldin banabil triste eta kezkati, bihotza egina dot 10.000 zati. Alanbe etortean eban erabaki, arnaza sakon hartuz pasadot urraki. Emoteko asmotan bertzoak aitzaki, amaiera gozo bat aste gogor bati. Eta bertsolarien agurrak entzunda, saio puntuagarriari ekingo diogu, 8 handian, kantatu beharko dute bertsolariek binaka eta 3 bertso kantatu beharko dituzte, horretarako Naia Arrizabalaga eta Ekinez Apiain. Herri txiki bateko 2 gazte zarete, eta zuen herrian dagoen ostatu bakarra ixtera doa. Zuri Naia iruditzen zaizu bion artean hartzeko aukera ederra dela. Ekine ez dago hain ziur. Herri txiki bateko 2 gazte dira, Naia eta Ekine, eta hauen herrian dagoen ostatu bakarra ixtera doa. Naiari iruditzen zaio bien artean hartzeko aukera ederra dela. Ekine ez dago hain ziur. 3 bertso 8 handian Naia, hasita. Gazteak beti hain errebelde, gazteak beti hain prestu.
Pertsiana itxi dutela ezin, dugu gu biok sinestu. Herri aktibo batean nahi da, bizitzen segi amestu, baina ardurak ezin ditugu, utzi guk besteen esku. Ez duzula nahi bertzen esku, utzi ta ezara aztia. Bidani dago erdi utxikta, berdin duzein aitzakia. Naiz badaukazun borondatea, hartuz ostatu zatia. Etzazu antzi zebartu duten isteko erabakia. Alternatibei jarri gaitezke, ordea zuzen begira. Aste osoa pasa beharrean, muga gaitezen erdira. Gazteon martxak nola bidanin, hartua duen distira. Guk hasi dugun bidera gehiago, pixkana batuko dira. Etzazu uste eginen denik ate ondoan hilara. Herri txikiek etorkizuna gutxi dute behar bada. Autokritika egin behar da, ni ohartua naiz jada. Kainak hartzera joaten bagara, zuta biok Tolosara. Nola Tolosak herri handiek eurekin dakarten fama. Herritik ihes egiten dugu, sarri hirietan barna. Coca-Cola eta kaina artean, nera bedenen afana. Ikusi baietz pixkana nola, haundituko zaigun lana. Baina hunditzeko jendea behar da, eta dugu enbarazu. Girorik ez da parrandarako, beraz egidazu kasu. Hobe zenuke zuk soilik hartu, izan barra ertzeko maixu. Eta laguntza behar baduzu, ondoan izanen nauzu. Zortziko handiarekin jarraitzeko, Oier Jurramendi eta Sahatz Karasatorre, bikotea zarete eta adinean gora zoazte. Gaztetan erosi zenuten etxea eta bertan jarraitzen duzue bizitzen. Zuk, Oier, etxe erosoago batera joan nahi duzu bizitzera.
Sahatzek bertan jarraitu nahi du bizitzen. Bikotea dira Oier eta Sahatz eta adinean gora doaz. Gaztetan erosi zuten etxea eta bertan jarraitzen dute bizitzen. Oierrek etxe erosoago batera joan nahi du bizitzera. Sahatzek bertan jarraitu nahi du bizitzen. 3 bertso 8 handian, Oier, hasita. Urtetan gora joan agera, zu eta nio arkabe. Azken urtetan auzo txiki hau, izan da gure zutabe. Bila dezagun etxe berri bat, gu biontzako bazpare, laugarren pixun bizi baikera, ta asten sorerik gabe. Etxe goxota bero bat dugu, hori ezote da ala, eta amestu nahi duen horrek, amesten segidezala. Nahikoa pixu ezote zaizu, hipotekaren itzala. Itoginak dauzkazu sabaian, etxe zarronek bezala. Baino beharra baldin badegu, alperrik dira aitzakik. Etxe haundirik ez tegu behar, hasi gaitezke txikitik. Aukera asko dauzkagu hemen, garaiz gabiltza oraindik. Nere bihotzak indarra badu, baino kaderak ez daki. Itoginak aipatuagatik, gutxi dugu lotxatzeko. Bero gaiuak berotzen gaitu, tamantak are hobeto. Amets asko geneuzkan lehenago, berandu da amesteko. Ez daukaguna da 30 urte hori pagatzeko. Ba eros ezazu eltxetxo bat, ta hasi dirua biltzen. Bizitzan gogo pixkat badezu, ez da asko nabaritzen. Etxe hontan batutanik daukat, lehenago ere hola zen,
ta bada ezpada hasiko naiz, idealistan begiratzen. Nik ere etxe txiki baju bat hartu nezake gustora, baina pagatzen segi behar da, pentsa dezagun gerora. Etxe batek bitatik behar du gogoa eta denbora, pasaidazu erosketan boltsa, eta segizazu gora. Eta 8 handekiko lanekin bukatzeko Miren Artetxe eta Etxaun lekue, batxilergoko irakasleak zarete. Azken urteetan lan handia egin duzue azterketen ebaluazio sistemari garrantzia kentzeko eta talde lanak sustatzeko. Ohartuta zaudete ordea, gaur egun ikasle askok adimen artifizial bidez egiten dituztela lanak. Zuk Miren, azterketen sistemara bueltatzeko asmoa duzu. Etxaunek ez. Batxilergoko irakasleak dira Miren eta Etxaun. Azken urteetan lan handia egin dute azterketen ebaluazio sistemari garrantzia kentzeko eta talde lanak sustatzeko. Ohartuta daude ordea, gaur egun ikasle askok adimen artifizial bidez egiten dituztela lanak. Mirenek azterketen sistemara bueltatzeko asmoa du. Etxaunek ez. 3 bertso 8 handian Miren hasita. Naiz talde lanak prestatzen pasa, lan orduak barra. Nik sentitzen dut baina alferrik gastatu dugu indarra. Naiz kritikatu izan dugun guk lehenoko sistema zarra. Gure ikasleak ezagutzeko hauxe da modu bakarra. Jakin behar da aize helburu jarri dogun eurentzako. Egin gurako leukie laster lanaren mundura salto. Ze azterketa gaurko tresnekin eurak saiatu beharko. Ez alda hori preparatzea gaur egungo mundurako. Kritikoki pentsatzen ere, baduten nahikoa neke. Dauzkaten ia desberdin denei dena galdetzen diete. Eta lanetan hobe lukete identifikatuz bete. Haien izena izen lekuan, tabizena txat GPT. Geuri behori ezagutzeak eingo leuskigu mesede. Irakasleok ja ez daukogu lehenago beste botere. Baina guztiak ere ez dira tresna horiek astrebe. Jakin behar da horreri egin behar dan galdera zein ere.
Ba hori azkar ikasi dute, etxaun ez alda normala. Lan bat eskatuta 5 minutuz egin dute berehala. Beraz guk ere egin dezagun zuzenketa lana ala. Guk ChatGPT-i eskatu eta berak zuzendu ditzala. Baina trebatu beharko gara aldez aurretik horretan. Hezkuntza mundu honek ze gero daukon ez dakit benetan. Gabixelako orainta hemen, oingo ikaslekaz berbetan. Joan dan mendeko irakasleak, oin mende biko tresnetan. Eta ben 8ko handiko lanak amaituta txikira, egingo dugu salto, 8ko txikira, bertsolariek binaka launa bertso kantatu beharko dituzte, horretarako Ekin Ezapiain eta Oier Jurramendi. Bikotea zarete. Ekine, Oierrek asteburuetan ere, asteko ordu berean jartzen du iratzargailua. Bikotea dira, Ekine eta Oier. Oierrek asteburuetan ere, asteko ordu berean jartzen du iratzargailua. Launa bertso, 8ko txikian, Ekine, hasita. Jada bilakatu zait, egunero traba, goizeko 6tarako tiriritarara, zergatik jartzen duzu Oier erran ara, gero berriz loseko gelditzen bazara, gero berriz loseko gelditzen bazara. Badauka zergatia enabil ezertan, nahiko xusena bainaiz ia gehienetan, luze gelditu ezkero oearen bueltan, kolpea bikoitza da astelen goizetan, kolpea bikoitza da astelen goizetan. Kolpea emanen dizut nik estua, ez dut ongi ulertzen zein duzun patua, goizero formal ai honen autua. Eta gero bizitza desordenatua, eta gero bizitza desordenatua. Susmatzen ari nintzan, hemen zeo zer zamba, eta egin didazu segitu neztan da, hartu nahi bazenuke lo egiteko txanda, lo egin dezakezu sofa hortan etzan da, lo egin dezakezu sofa hortan etzan da. Nahiago dut watzean gure mantarekin, eta posible bada fereka batekin, iratzargailuana usteari ekin. Nahiago dut ernatu gure oilarrakin,
nahiago dut ernatu gure oilarrakin. Ara proposamena ze ondo dagoen, hori bai gustatzen zait gehiago nabarmen, ta ego nahi badezu alik ta ondoen, horire ein daiteke bazkaldu ondoren, horire ein daiteke bazkaldu ondoren. Soinua jartzen duzu goizeko orduan, aserrenagoela hartzazu goguan, bihar ipinitzazu almohada onduan, belarriko tapoiako pari moduan, belarriko tapoiako pari moduan. Bueno, egiak esaten hasita gauden gu, beraz nik nahiko nuke bidea mantendu, beraz egia zein dan gaur nahi dezu zendu, berez da ez dakidala bera nola kendu, berez da ez dakidala bera nola kendu. Bueno, eta zortziko txikiarekin jarraitzeko Etxaun Leku eta Naia Arrizabalaga. Bertsolarien garunek, bertsolari ez direnen aldean ezberdin funtzionatzen ote duten ikertzen ari dira aspaldi, eta orain urrats berriak ematen hasteko voluntarioak behar dituzte. Zu Etxaun ikertzaile neurologoa zara, Naia bertsolari voluntarioa da. Bertsolarien garunek bertsolari ez direnen aldean ezberdin funtzionatzen ote duten ikertzen ari dira aspalditik, orain urrats berriak ematen ari dira beste voluntario batzuek nahi dituzte. Etxaun ikertzaile neurologoa da, Naia bertsolari voluntarioa. Launa bertso, zortziko txikian, Etxaun hasita. Karrera Leioan ta masterra Madrilen, ta orain hemen abilaldanik abilen. Garunean begiranen bilen, ea hobeto edo txarrago dabilen. Ea hobeto edo txarrago dabilen. Zure ikerketa horrek badauka taktoa, bertsolarientzat da nahiko gustokoa. Gu hobeak garela zure ustekoa, banik pentsatzen nuen justu kontrakoa. Banik pentsatzen nuen justu kontrakoa. Bertsolarien egoa zelako pasada, eurena da onena, eurena gozada. Zu kontrako iritzian ona hurbildu ara, hori ziurtatzera etorri alzara. Hori ziurtatzera etorri alzara. Hori ziurtatzeak zer dauka batxarrik, batzuk etorri gara, bai batzuk bakarrik. Etzen dun maialen ta egainan beharrik, ze haien garunak ez du gurean indarrik. Ze haien garunak ez du gurean indarrik.
Garun batzuk oasi, besteak basamortu, ikertzeko teknika on bat neban sortu, isilik egotera dodaz derrigortu, taundino bakar batek ere ez dau lortu. Taundino bakar batek ere ez dau lortu. Lazkano Sebastian olala, olala, esaten dute onak bai eurak dirala, gazteok hain desberdin eta horren bala, bertsolaritza ere okertzen doala, bertsolaritza ere okertzen doala. Euren egoa gora, doa eta ara, gazteak bezarren pare da bizjada. Txano hau eroatea euren buruetara, txapela janztearen antzekoena da. Txapela janztearen antzekoena da. Bertsozalea orain lehiaren bezero, denauna izaterik etzazu espero, konturatuko zinen zure honezkero, dena desberdina da lehia eta gero, dena desberdina da lehia eta gero. Eta zortziko txikiarekin amaitzeko Sahats, Karasatorre eta Miren Artetxe. Elkarrekin hasi berriak zarete. Hasieran dena da ederra, baina Sahats, bada gauza batzuk eraman ezin duzuna. Elkarrekin bazkaltzera joan eta postrearen garaia iristen denean Mirenek ez du ezer eskatzen, baina gero zure postre erdia jaten du. Elkarrekin hasi berriak dira Sahats eta Miren. Hasieran dena da ederra, baina bada gauza bat Sahatsek eraman ezin duena. Elkarrekin bazkaltzera joan eta postrearen garaia iristen denean, Mirenek ez du ezer eskatzen, baina gero Sahatsen postre erdia jaten du. Launa bertso, zortziko txikian Sahats hasita. Berdin zaio pudina, flana edo fruta, koxarillak hartzen du plateraren ruta. Gaur proba egingo dut ta gero apunta, zer den pasatzen dena nik ez eskatuta. Ba ikusiko duzu joan gabe bila, ez zaitez gaur horrela jarri bamutila, ta esan kamarerari etorri dadila, nik ez dut nahi baina zuk eskatu natila. Ba zalantzan eukanta pentsatu zobeto, oraindik garaiz nago,
hori aldatzeko. Ekarri binatia ta maia lepo. Ea zer gertatzen den gaur partekatzeko. Bi ez bakarrarekin hartzazu atxeden, razioak dirata birentzat bederen, kutsarila hartu dut ez egin asperen, soilik jakin nahi duta etxeko haute den. Zu bai etxeko eta etxerako maixu aizu, koxarila hartuta lapurtzeko maixu. Hartzen duzun unero ninago hain izu, menuan sartzen dela ez ote dakizu. Batera gabiltzala, 3 hile jada, ta gustora pasatu dut azken bolada. Baina jakin ezazu hau nerekin ara, postrearena nere menuan sartzen daba. Zita romantikoa genuen gaurkoa, baina postrearena ez da doakoa. Dena elkarrizketa hori zengakoa, ta ohartzerako heldu da bakarkakoa. Nerekin nahi baduzu ez etorri gora, egin nahi badituzu planak luzarora, zuk postre laurden pasanik erditik gora, ta oean mantekin berdin izango da. Zortziko txikiko, lanak ez dituzte amaitu zortziko txikikoak, orain sahatzeko ongi esan bazala bakarka, zortziko txikian jarriko ditugu, gaia eta 3 punturi erantzun beharko diete. Horretarako lehenengoa Naia Arrizabalaga. Denbora bizkatin beharko jau, epailei ere. Eta honela dio gaiak, iraila. Eta lehenengo puntua, ikasturte berrian asmoak ugari. Baina lanak pilatu zaizkio Naiari, agenda irekitzeko prestu irailari, datorren erako nila naukazu adi. Bigarrena, ikasturte ontako zure helburua. Karrera bukatzea, gauza segurua, bitartean ez galdu aldela burua, karrera 4 urte eta ia segundua.
Eta azkena, asmoak irauten du abendura arte. Talana egin behar omen da bitarte, gogoa ez daukat nik utzita aparte, ea bidean denek hartzen duten parte. Eta puntu erantzunetan urrengoa, ekinez apiain, gaia jubilazioa. Jubilazioa. Eta lehenengo puntua, erretiroa dina gora eta gora. Naizta horretarako badudan denbora, sartzea izaten da ohikoa gerora, ta hortan pentsatzeare hobe izango da. Bigarren puntua, lana osasuna da askoren esana. Naizta esaldi horrek haundia dun fama, neri eragiten dit baikezka andana, sufrimenduzkoa da personaren lana. Eta hirugarrena, orain jubilatzeko bazenu aukera. Ba joanen nintzake zuek denen antzera, Benidor aldera zein ondartza batera, baina aukeran bihar nahiago lanera. Puntu erantzunetan hirugarrena Oier Jurramendi, eta bere gaia arrisku kirolak. Arrisku kirolak. Eta lehenengo puntua, zertarako ote da arrisku kirola. Ni behintzat zuken hauzu ikusiko ola, pertsona lasaiana da nere eskola, bizirik mantentzea zaila da inola. Bigarrena, geroz eta gehiago emozio bila. Ba ala da bilena, urrundu dadila, neretzat kirolori ez da oso urbila, naiz eta izaten den ia beti mutila. Eta azkena, zuk zer egin nahi duzu aukerarik bada. Esan dizut ni behintzat, ez noa hortara, nahiago hemen afaldu parreta algara, hiltzeko aukerana hobe albora laga. Eta puntu erantzunetan urrengoa, Sats Karasatorre. Sats, gaia bikote harremanak. Bikote harremanak.
Eta lehenengo puntua, betiko maitasuna posible ote da. Maitasuna zer doa gora edo bera, ez dakit badagoen hortako aukera, deskubritu dezagun guztiok batera. Bigarrena, nagusi dira oso normata kanona. Batzuentzat da txarra, gehienontzat ona. Ez ohikoa denari sarri asko broma, bada garaia bota dezagun horma. Eta hirugarrena, ezin alda bizi bikotetik kanpo. Edo hirukotean dut esan beharko, ni bikotean nabil nik nahi dudalako, eta beste zer ere ez dakidalako. Puntu erantzunetan hurrengoa Miren Artetxe, eta gaia egunerokotasuna. Egunerokotasuna. Lehenengo puntua, sarritan motz geratu oizaigu eguna. Segundu bat argia, ordu bat beruna. Azkar emango dizut horren erantzuna, neretzat larun bata da jada laguna. Bigarren puntua, siestarik egin alduzu aspaldian. Horretan aritu naiz atxalde erdian, ez alduzu nabari nere izerdian, ta begik zabaltzeko dudan miserian. Eta hirugarrena, berandu oheratuz goiz jeiki ezina. Parranda egin ezkero ere ez da berdina, lanean egiten dut nik neuk alegina, hobe jubilatuta egongo bagina. Eta puntu erantzunen lana amaitzeko, etxaun lekue, gaia argazkilaritza. Argazkilaritza. Lehenengo puntua, gaur egun edo zein da argazkilaria. Mobilaterateko falta da nagia, hurbiltzen da flasagaz gure aurpegia, baina kliskatzen dugu alferrik begia. Bigarren puntua, edozein mugikorrek kamera bikaina. Gaur esateratzea hobe dugu baina, berdin da marka eta berdin da
tamaina, itxi mugikorrak ta gozatu oraina. Eta hirugarrena, argazkitan agertu norberak nahi gabe. Guri begira gaur be kamarak badaude, engainatzen gaitue eurak parez pare, larregi esatara gaur bada espada be.